Begiratu. Hortxe dago. Hortxe dago. Metro eta piku, hortik gara, eta mendik gara metro erdia. A un trozo que lo pongáis en este lateral, ibaia ya dago. igual. Beno, zelan ikusten duzu, Orain bakari falta zaio ura jartze, ezta? Ura erortze. Hortze daude aromatikoak. Beste zuhaitza, sagarrondo eta bestea zen sagarrondoa ez gogoratzen, beste fruta bat. Limoi ondoa ez, laranjo ondoa. Enago ziur. Eta bestea gerezi ondo bat. Zelan idutzen zaizue. Horrela zegoen lehen, hasieran horrela topatu genuen, lorategia horrela zegoen, eta horrela geratu da orain. Zelan ikusten duzue? Zuek esango. Hori da betetzeko, ezta? Ez, horrekin hartuko dugu. Zelan ikusten duzue? Txaran! Gero ja beteko da. Beitu artistak, oraintxe, hor ikusten duzuenez, hau intsektutarako da, polinizatzeko, hortze haien zizare txikitsuak sartuko dira, eta hor beno, kate bat sortzen da, babestuta egoteko, eta poliki-poliki zikloa bukatuko da, gero beste intsektu batzuk ateratzen. Ea nola geratzen den.